Bermeoko udalak herriko hainbat zerbitzu irekiko ditu datozen egunotan egoera sanitarioaren hobekuntzaren harira. Izan ere, otsailaren 17tik aurrera, jolaslekuak, skate pista eta aire libreko kirolguneak zabalduko dira, Arene frontoia besteak beste. Duela zenbait astetik ona itxita egon diren udal zerbitzu hauek berriz ere erabili ahal izango dira. Otsailaren 18tik aurrera, Bermeoko musika eskolak eskola presentzialak berreskuratuko ditu. Aritza Baroa, Bermeoko alkateak esan du, egoera sanitarioak hobekuntzarako bidea hartu duela, naiz eta oraingoz alarma gorria egoeran egon Bermeo. Badirudi, kutsatuen kopurua egunez egun murriztuz doala, dio Baroak, eta honek erabaki hau hartzera eraman ditu udaleko kideak. Izteko erabakia hartzea etzen bat ere erraza izan, esan du Baroak, baina beharrezkoa zela. Orain egoera pixkanaka hobetuz doala eta itxita zituzten hainbat zerbitzu berreskuratzen joango direla pixkanaka. Hala ere, ez gaitezen erlaxatu, dio Bermeoko alkate Aritza Baroak. Asko dugu oraingoz egiteko dio, indarrean dauden osasun eta segurtasun neurriak betetzea ezinbestekoa dela, guztion osasuna dagoela jokoan. Umeen jolaslekuetan jarritako zintak kendu ingo dira eta desinfekzio lanak burutuko dira, egoera hoberenean egon daitezen otsailaren 17tik aurrera. Bestalde, skate pista goizeko 8tatik arratsaldeko 8ak arte irekiko dira, azkenik aire libreko kirolguneak zabalduko dira.